Gogoratu zer hitz egin dugun hor kanpoan. Babestu gaitezke gure artean. Adrian eta Nerea, kontutan izan kanpoan esandakoa. Zuen esku gaude. Iban, pausoak, zehatzak, mantxoak, babestuak, ondo. Ibai, Nerea, torreak aprobetxatu. Torreak aprobetxatu, Adrian. Torreak. Momentu kritikoa da, lortzen ari zarete gauzak. Orain, kontzentrazioa, emaitza lortzeko momenturik egokiena. Kontzentratu eta ondo ustiatu errekurtsoak, azkartasunean ibili beharrean. Ari zarete batzuk hitz egiten. Bai. Ibai, eskua poltsikoan, erortzeko arriskua biderrama. Torreak aprobetxatu. Vale. Lehenengoa, hasi izena esaten. Bigarrena. Bikain egin dezute.